Azalpen argi izan behar du. Denbora inbertitu behar da ondo ulertzeko. Konfiantza eman behar diogu pertsonari. Oso, garrantzitsua da galdera egokiak egitea. Eta lasai atera behar da bulegotikan. Zuk nahi bezala azaltzen dizu norbaitek soilik lagundi ezazuke inbertitzen. Laboral Kutxa, banka kooperatiboa. Gaur 2022aren urtarrilaren 19 da, ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur baina 1976an Indira Gandhi Indiako lehen ministra aukeratu zuten. 1978an Sesbek egindako inbasioaren kontrako protesta egiten ari zen eta askatasun eza saltzen. Bere hiletek ere istilu larriak eragin zituzten. Urte batzuk beranduago, 1983an Bolivian poliziak Klaus Barbie kriminal nazia atxilotu zuen. Bukatzeko 1986 urtean, Enrique Tierno Galván, Espainiar politiko eta katedratikoa, eta 1979tik 1986 arteko Madrileko alkatea hil zen. Ikus ditzagun orain gaurko albisteen lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera, gaur urtarrilaren 19 da, asteazkena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. 1876 koronavirus kasu hauteman zituzten atzo Nafarroan, 278 persona daude koronavirusagatik ospitaleratuta eta zainketa intensiboko unitatean daude horietako 39. Operadore juridiko guztia biltzen dituen Nafarroko Justizi Kontseilua eratu da. Lanbide heziketako 11 ikasle nafarrek prestakuntza egonaldiak egin dituzte Italian eta Frantzian. 4 urteren ondoren kalean pentsio sistema publikoaren defentsan segitzen dute pentsiodunen kolektiboek. Modu irisgarrian Nafarroko gobernuaren prestakuntza apustu irisgarritasunaren eta gizartaratzearen arloan. Urtarrila osoan zehar mintzakide programan parte hartzeko izen emateko epea irekita egonen da. Pasa gaitezen gaurko egunkarien azalak aztertzera. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Lerroburu nagusiak dio sarreren araberako kotizazioak Nafarroako 47.500 autonomori eragingo liekela. Honen azpian hori azpimarratuta, Nafarroan hilabete eta erdian 4.000 osasun langiletik gora kutsatu direla nabarmendu du egunkariak. Beherago argazki batek lagunduta horrela dio lerroburuak. Ostalaritzako prestakuntza inklusiboa. Bestalde haiegiko bizilagun bat belagoan izotzarekin irristatu ostean hil dela ohartarazi du egunkariak. Horretaz gain Frantziak Sarapinaren ustezko hiltzailea entregatzea erabaki duela azpimarratu du. Beherago beste lerroburu batek horrela dio, Edurne Barbaren errehabilitazioa finantzatzeko kamisetak. Bukatzeko osasunak gaur Dufurren debutarekin zeltari bisita egingo diola azpimarratu du egunkariak. Orain, Diario de Navarrara pasako gara. Lerroburu nagusiak dio, Nafarroako kontsultetarako itxaron zerrenda larriagoa dela pandemiaren 2. urtean. Beherago argazki batek lagunduta horrela dio lerroburuak. Laneko bajarako antigenoak. Izan ere, hemendik aurrera langile batek COVID-arengatik baja eskuratu ahal izateko osasunbideko langile baten aurrean egin beharko du froga. Bestalde igandean belagoan istripoa izan zuen Lizarrako bizilaguna hil dela ohartarazi du egunkariak. Eta bukatzeko kirola, osasuna bigon lehiaketara itzuliko dela nabarmendu du Diario de Noticiasek.
Gararekin jarraituko dugu orain. Argazki batek lagunduta, Azalaren lerroburu nagusiak dio giza eskubideen Europako auzitegiak ez duela justifikatuta ikusten atxilotu bati bere abokatua ukatzea. Horretaz gain, hurrengo lerroburuak horrela dio, Martin Villaren biktimak bere larderiak minduta. Bestalde hainbat kolektibok Nafarroan etorkinei trampa hitzordua jarri izana ondoren expedienteak irekia ahal izateko salatu dutela dio Garak. Beherago hurrengo lerroburuak dio adinekoentzako zentroetako 12.000 erabiltzaile kutsatu direla dagoeneko. Bestalde Aldundiak eskola lehiaketa ixtearen aurka daudela nabarmendu du. Bukatzeko Riadenek Yemenen 2017tik eraso odoltsuna Yemenen 2017tik eraso odoltsuena egin duela azpimarratu du. Orain Berria egunkaria aztertuko dugu. Lerroburu nagusiak dioenez, Inigo Kabakasen gurasoek mina areagotzea egotzi diote Erkorekari. Argazki batek lagunduta lerroburuak horrela dio, paisaiatik kentzen, hirietako eta herrietako betiko negozioen rotuloi erreferentzia eginez. Horretaz gain, atxilotu bati abokatua hautatzen ez uzteagatik zigortu dutela Espainia nabarmendu du egunkariak. Bestalde Mendebaldeak eta Errusiak Europa ekialdean militarizazioa areagotu duela azpimarratu du. Laranja azpimarratuta albiste faltsuen zama etorkinen bizkar gainean dio egunkariak. Bukatzeko otsailaren 16 arte Santurtzin gaurko euskal eskultura erakusketa ikusgai dela ohartarazi du Berriak. Euskal Herria Irratia bukatzeko. Lerroburu nagusiena Agurne Gaubekaren aipu bat da eta horrela dio. Udalen tramite elektronikoen 97% gaztelaniaz egin daitezke soilik. Bestalde Antsoainen eraso matxista bat salatu dutela ohartarazi du. Eta bukatzeko AEKak Nafarroako parlamentuari korrikarekin kolaboratzen segitzeko gonbita egin diola nabarmendu du Euskal Herria Irratiak. Azalpen argi izan behar du? Denbora inbertitu behar da ondo ulertzeko. Konfiantza eman behar diogu pertsonari? Oso, garrantzitsua da Galdera egokiak egitea. Eta lasai atera behar da bulegotikan. Zuk nahi bezala azaltzen dizu norbaitek soilik lagun diezazuke inbertitzen. Laboral Kutxa, banka kooperatiboa. Ikus dezagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena zein den. Gaur eguraldiak goibeltzen hasiko da, ipar partean behodeiak ugariak izango dira eta ez da baztertzen han-hemenka euri apur bat egitea Kantauri isurialdearen ekialdean. Hegoaldean ordea beste egun batez eguraldia eguzkitsua izango da. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da, arratsaldean iparraldetik finkatuz. Goizean goiz gaur ere izotza egingo du Araba eta Nafarroako leku askotan. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez, beroenak 7 eta 12 gradu zentigraduren artean egongo dira. Ostegunean iparraldean euri txikia egingo du. Fronte ahul batek eragingo digunez, zeroa nahiko lainotuta egongo da eta euri pixka bat egingo du bereziki ipar isurialdean. Zenbat eta hegoalderago bustitzeko probabilitatea txikiagoa izango da. Eguerditik aurrera, ipar eta iparrekialdeko haizea nagusitu eta bizitu egingo da. Temperatura minimoak igo egingo dira, baina arratsaldetik aurrera giroa hoztuko du eta egunaren amaieran elur maila 800 metro ingurura jaits daiteke. Gaurkoan Estilasetik Raul López etorri zaigu platora gorekin hitz egitera. Kaixo, zer moduz? Ongi, eta zuek? Ongi, hementxe. Konta iguzu, Raul, pixkat salatzen duzue gaur egun, COVID-19ak zerbitzu publikoak pixka bat hankaz gora ez utzi dituela, adibidez hezkuntzaren sektorean eta, orduan, konta iguzu zegoeretan dagoen orain.
Bueno, hankaz gora aspaldiko partez gaude gaizki, ez? Pandemia hasi zenetik hasieran oso gogorra izan zen, hori, bueno, gogorra izan zen denontzat, ez? Etxean egon behar izan genuelako, eta hori oso kaltegarria izan zen hezkuntzarentzat. Pentsatu behar dugu, batez ere baliabide gutxiago dituzten ikasle horiek eta familia horietan galera izugarria izan zela. Horregatik guretzat aurrez aurrezko hezkuntzari eustea oso garrantzitsua da. Baina horri eusteko jakina baliabideak behar dira. Orduan zer ikusi dugu, kutsatzeak saihesteko maskararen erabilera, denak eserita, lanabesak eta bestelako edo ez dakit, jostailuak eta edo materiala tailer batean ezin zela partekatu. Orduan halako militarizazio bat etorri da, eta hori oso zurruna izan da, patioetan bakarrik taldekoak eta bar. Osea, aspaldiko partez gaude hola. Eta irakasleen ikuspuntutik hori gogorra da, izan da oso gogorra ikasleentzat eta haien familientzat eta guretzat ere bai, ez? Osea, distantzia hori ikasleekin, etengabe esate hori, ez dakit, ez? Bueno, taldeen arabera, adinen arabera, gauzak aldatu dira. Eta, karo, zer gertatu da? Irakasleak kutsatu edo kontaktu estuak izan direla, edo beste semea edo alaba konfinatu, eta horiek etxean gelditu behar, orduan gertatu dena da irakasle asko falta zirela. Eta orain, 6. olatuaren erdi-erdian, are gehiago gertatu da. Atera zen aurreko astean, Nafarroako irakasleen 5,6 etxean zegoela, baja zuela horregatik. Orduan, klaro, horrek zer dakar, irakasle asko joaten direla zaintzak egitera, irakasle asko pasatzen direla talde batetik, batez ere haurrezkuntzan eta lehen hezkuntzan. Eta, klaro, hori ez da bat ere ona ikasleentzat, eta ez da ere ikastetxe horren funtzionamendurako. Eta egoera horretan lan egin behar izatea azkeneko 2 urte hauetan, nola eragiten dio haur bati, edo ikasle bati eta irakasle bati ere? Bueno, maila askotan, hemen ere adina eta jatorria, eta pentsatu behar dugu familia batzuetan, kanpoko jatorria duten horietan, etxeko hizkuntza eta eskolako hizkuntza erabat ezberdinak direla, ez? Kasu askotan baita ere, ereduan murgiltze eredua baldin bada. Orduan, horrek nolabait hartu emanak, interakzioak gutxitu ditu, gero irakasleak, adibidez gu orain maskararik gabe gaude, eta ikusten dugu nola mugitzen ditugun Espainiak eta maskara batekin komunikazio hori zailtzen da, ez? Horregatik guk hasiera-hasieratik eskatu izan duguna da talde txikiagoak egitea, ratio txikiagoak, hori lortu zen bakarrik aurrezkuntzan gehienez J20 izan daitezke, eta 2 ikasturtetan horri eutsi diote, ez? Baina gaineko etapetan, errefortzu batzuk jarri dira, adibidez lehen hezkuntzan, eta DBH-en izan da lotsa emangarria oso gutxi. Orduan, aukera bakarra da hori, denak eserita egotea, ez mugitzea, denok maskararekin, mugimenduak asko kontrolatzea, eta orain adibidez, negu-neguan gaudela ez, batzutan goizean goiz temperatura da -2, -3, -4 gradu zentigrado, eta orduan ireki behar dira leihoak, ireki behar da atea, eta hor denak izoztuta, militarizatuta, eta... Bueno, igual gauza batzuk ezinbestekoak dira, ez? Hala beharrez egin behar dira, baina aldi berean, jende gehiago egonen balitz ikastetxetan, hobeki geundeke denok. Kontuan hartu behar dugu, hezkuntza publikoan sinatu genuen itunak, aurreikusten zuela berez ratioak jaistea etapa guztietan, eta hori ez da bete. Baita ere aurreikusten zuen, eta gainera aurten 2022an abian jarri beharko litzateke hori eta ez da jarri, da jende asko kontratu partziala duela, kontratu hori osoa bilakatzea, eta orduan gehituko liratekeen ordu horiek izanen liratekea hain zuzen ere
zaintza gehiago eta babes gehiago emateko ikastetxeari, eta hori ere ez da bete. Eta zergatik ez dira bete gauza horiek? Bueno, haiek behin eta berriz, Hezkuntza Departamentuan aipatzen dute aurrekontuaren muga dutela, ez? Ustez, gobernu progresista dugu, gainera gobernu honek konpromiso hartu zuen barne produkturen gainean hezkuntzan 5% inbertsiora iristeko, eta ez da iritsi, ez? Oraindik gaude 4 gutxi batean, bai? Zaila da ongi kalkulatzea hori, barne produktu gordinaren aurreikuspenak oso aldakorrak direlako aurtengorako, ez? Ematen du krisi global batean gaudela eta zaila da, baina gero ikusten dugu adibidez Estatu Espainiar mailan aurrekontua defentsarako inoiz baino handiagoa izanen dela, bai? Orduan kontraesanak dira, ez? Tankeak eta helikoptero berriak armadarako posible da eta gero hezkuntzan inbertitzea ez da posible? Edo guk nahi dugun bezain beste eta haiek hartu duten konpromiso hori betetzeko? Betetzea hori da. Orduan, zuek oraintxe bertan egoera honen aurrean, zer eskatzen duzue? Guk eskatzen dugu hori da, ituna betetzea, ituna beteko balitz, hau da, benetan sartuko bagina negoziazio batean ratioak jeisteko, hurrengo ikasturtean ja hobeki prestatuta egoteko. Gainera, 2 urte hauetan metatu diren gabezi horiei nolabait irtenbide bat emateko. Hori alde batetik, gero betetzea, esan dudana kontratu partzial horiek, adibidez, irakaskuntzan, lan guztietan, badira lan batzuk hemen telebistan, bezala hemen kamera aurrean gaude eta ez dakiz zer, baina gero dago edizio lan bat, badago lan bat kontaktatzeko, elkarrizketa prestatzeko edo berriak prestatzeko eta bar, lan batzuk ikusten dira eta beste batzuk ez dira ikusgarriak, Irakaskuntzan berdin gertatzen da, gauza bat da ikasleekin ematen den saio hori edo ematen diren saioak eta gero bestetik prestatzeko, ebaluatzeko, gurasoekin egoteko, lankideekin egoteko, intraneteko zera guztiak betetzeko eta bar, Orduan adibidez, aurretalen hezkuntzan kontratua baldin badaia 18 ordukoa, irakas orduena, itunean duguna da hori igotzea 23ra, bai? Eta orduan, jardunaldi osoa bilakatuko litzateke, eta pentsa irakasle horiek 18tik 23ra 5 ordu gehiago baldin badituzte astean ikastetxeari laguntzeko, adibidez zaintzetan, irakasle bat falta baldin bada, koronavirusa dela eta edo beste kontuarengatik, erresagoa da hori dena betetzea eta irakasle horren falta hainbeste ez nabaritzea. Eta berdin bigarren hezkuntzan, beste ordu batzuekin. Eta, orain arte, zuek proposatutako konponbide honi, zein izan da erantzuna edo? Beti lehen aipatu dudana aurrekonturik ez dagoela, eta baita ere guk, eta ez bakarrik ez deilasek, sindikatu guztiok eskatu genituen, baliabide horiek, baita ere, gero ikusten dugu Europan oso orokorra dela, adibidez, antigenotestak egotea ikastetxetan. Agian, hori ez da irakasleak egin beharrekoa, beste batzuetan gertatu dena, baina igual umeari emateko eta etxean egiteko, adibidez, badakigu, naiz eta orain gertatu da hori, prezioa murriztu, baina familia zaurgarri batzuentzat prezio hori ere ez da oso irisgarria oraindik ere, Orduan, gauzak beste modu batez egin behar dira. Gero, baita ere, sufritu izan dugu, hau ez da hezkuntzako kontu bakarra, bajak tramitatzeko zailtasunak, Karo, baja paper ofiziala edo agiri ofiziala ez baldin bada iristen ikastetxera edo hezkuntza departamentura, ezin da tramitatu baja hori. Orduan zer gertatu da, egun askotan irakaslerik gabe gelditu direla ikasleak edo ikastetxean, eta gero ez dela irakaslean azkenean itzuli da eta horren ordez ez dutela inor bidali. Eta gainera kontuan hartuta hori, jende gutxi zegoela edo egon dela baja horiek betetzeko. Orduan, klaro,
gobernuak esaten du, bueno, dena normala, oso gela gutxi konfinatu egin dira, ikasleak bai, baina gela gutxi, baina, karo, hori da irakasleen edo oro har hezkuntzako langileen motxila hori gehiago kargatu delako, ez? Bai. Osasungintzan gertatu den bezalaxe. Bai, aipatu bezala baudela atzean ikusten ez diren beste gauza batzuk, ez da. Claro, eta importantea da hori agerian uztea, bai, claro, talde horrek funtzionatzen du, baina, claro, irakasle horrek astirik ez du izan, bere ordu guztiak, adibidez, bere taldean eta zaintzetan eman dituelako, eta gero lan hori guztia etxera eraman behar du, eta denok ja lana beti eramaten da etxera, baina askoz ere gehiago, eta denok dugu bizitza, eta denok dugu estresa, eta denok... Orduan, horregatik oso importantea da baliabide horiek handitzea, eta adibidez, barne produktu gordinaren gainean, adibidez, gutxienez gobernuak betetzea bere konpromisoa, baina aipatu dut konpromiso hori dela barne produkturen gainean 5% inbertitzea hezkuntzan, baina oroitu behar dugu UNESCOk esaten duela hori gutxienez izan behar dela 6%. Eta adibidez, Portugalen hori betetzen da. Ez da bakarrik Danimarka, Finlandia, Estonia eta ez dakiz zer. Hori aldameneko estatuan betetzen da. Horren zaila ez da izanen, ez? Borondate politikoa baldin badago. Bueno, lehen aipatu duzu, ez dakigula berez momenturo zer gertatuko den, uste genuela ja dena laseago zegoela eta etorri zaigula 6. olatua. 6. olatu honekin ikasleak bueltatu dira, irakasleak bueltatu dira geletara, protokolo berri batekin eta bar. Orduan nire galdera da, badakigu, ez dago argi zer gertatuko den, baina aurreikuspenak, orain urte hasi berri dela, aurreikuspenak 2022ko zeintzuk dira. Bueno, claro, hemen hori da ja epidemiologia fikzioa egitea, ez? Claro, zuk esaten duzuna, 2020an bertan ja maiatzaldera edo agertu zen Pedro Sánchez, esan ez, hau ja bukatua zela, eta gero etorri zen 2., 3., 4., gero aurreko udan izan genuen 5., berriz ere saldu ziguten pandemiaren bukaera, eta 6. olatua iritsi da. Karo, aldaerak eta andoi berriak egon daitezke, ez dakigu, behin eta berriz errepikatu da hori, ez? Txertoa ez baldin bada zabaltzen mundu osoara eta patente horiek bertan bera ez baldin badira gelditzen edo txerto libreak ematen du bidean daudela ez baldin badira jende guztiaren eskura jartzen planeta osoan, problemak izanen ditugu, ez? Orduan aurre ikustea, espero dezagun, ez? Esperantza hori denok dugu, ez? Afera hau pandemia edo biguinduko dela, ez dakit nola esan, ez? Karo batzuk ja mota guztietako terminoak aditzen ditugu, ez? Gripalizazioa, adibidez, hori asmatu dute gobernuan, hori ez da hiztegi zientifikoan etzen existitzen, ez? Baina pandemia, endemia bilakatzea, gripe bat moduko bat izatea, hauek koronavirus bat nola den eta katarroak, oro har, koronavirusek sortzen dituzte eta beste katarro bat izatea. Kontua da ez dakigula, baina guk zer eskatzen dugu, guk baliabide gehiago eskatzen dugu, hau izan da edo beste zerbait izan da, nolabait eskolak ikastetxeak erresilientiagoak izateko eta baliabide horiekin erantzun hobeagoa emateko, etor daitekenari. Osongi. Bueno, orduan orain, Raul, zeo zer gehiago gehitu nahi baldin baduzu? Bai, nik uste dut, gertatu da beste gauza bat, eta aurre eta lehen hezkuntzan, Estatu Espainiarreko Hezkuntza Ministerioa ari da araudi berri bat prestatzen oposizioak egiteko, hori ez dakigu noiz izanen den, igual otsailean edo apirilean. Baina guk eskatu genion gobernuari itxaroteko, ze prozesua erraztuko da, eta ez dute itxaron, eta oposizioa ja deitu dute, ez? Ekainean izanen da, eta araudi zaharrarekin. Araudi zahar hori gogorragoa da, ez? Kontuan hartu behar dugu, hezkuntzan oro har etapa guztiak hartuta, interinitate tasa dela 154, bai? Hau da, irakasle gehienek behin-behineko kontratua daukate.
eta nahi ez aurkeztu behar dute oposizioetara. Orduan, aurkeztu behar dute zerrendan egoteko, ez? Osea, hau da, ez funtzionario bilakatzeko, funtzionario bilakatuko dira oso gutxi, oso lanpostu gutxi ateratzen direlako, baina denak behartuta daude aurkeztera. Orduan, horrek jaipatu dugu estresa, bi urtetako nekea eta bar, horrek estres gehiago gehitzen dio asuntoari, eta karo, irakasle asko oso urduri daude, ja lur jota, orduan zer gertatzen da, baja kopurua handitzen dela, eta egoera hobetu beharrean okertu egiten da. Orduan, horregatik, gobernu honen politikak ez zaizkigu bat ere gustatzen, kritika behin baino gehiagotan agertu dugu, eta erreakzionatzen dugun eta duten. Bai. Bueno, ez dakit, aurrerago ikusi beharko ez goera nola bilakatzen den, eta... Bai, hori da esan duguna, espero dezagun, ez, denok dugu, nik uste dut denok oso nekatuta gaudela ja honekin, baina, bueno, baina ja garaipena horrela aurkeztea ikusi dugu, ez? Gainera horrek nik uste sortzen duela, ja, ez dakit, ezkortasun gehiago jendearengan, ez? Esan ez, edo ja kasu ez egitea, edo paso egitea, ez? Bai, horrela dago egoera ez horrego. Eta orduan, alde horretatik itxaropena, baina itxaropena baldin badago baliabidekin hobe. Bai, hala. Bueno, Raúl, eskerrik asko etortzagatik. Zuei. Eta, egon diguzun informazio guztiarengatik ere bai. Venga, hurrengora arte. Bai, hori da. Aio. Pasa gaitezen orain Iruñerriko udaletako albisteak ikustera. Egoesibarren 6-12 urte bitarteko aurrek fazeko aisialdik unea ostiralero gozatu ahal izango dute. 4:00 6:30 hainbat jarduera egingo dira, hala nola jolasak eta tailerrak aisialdi osasungarriko eta bizikidetzaren sustapeneko testuinguru batean. Jarduerak familiendako arreta zentroan eta Sarrigurengo kale eta plazetan burutuko dira, urtarrilaren 28-tik martxoaren 25 arte, higiene eta prebentzio gomendioa kontuan hartuta eta COVID-19 araudira egokituta. Izen emateak fazera deituz 2022ko urtarrilaren 18-tik 25 eta plaza baino pertsona gehiago egonezkero, plazen zozketa eta familiei jakinarazpena eginen da. Bestalde, Alaia Erritmika klubak 2021ko emakumezkoen talderik onena izadatu du Nafar gobernuak. Kirol sariak urtero ematen dira, 1989. Bestalde, Alaia Erritmika klubak 2021ko emakumezkoen talderik onena izendatu du Nafar gobernuak. Kirol sariak urtero ematen dira 1994az geroztik, azkenek urtean egindako lehiaketetan Nafarroako pertsona eta kirol entitateak izandako lorpen eta jarduera nabarmenak aitortzeko eta foru komunitatearen sari nagusia dira kirol lehiaketan. Sariak emateko ekitaldia datorren asteartean otsailaren 22an egingo da Navarra Arena pabilloian. Iruñeko udalak bere lehen barneko berdintasun plana egiteko prozesua hasi du, udalean lan egiten duten pertsonen kudeaketan berdintasuna txertatzeko balioko duena. Joan den urtarrilaren 12an plan horren batzorde gidaria eratu zenean, lehen urratsa egin zen eta gaur barne inkesta bat jarri da abian, anonimoa eta konfidentziala, udan langileek emakumeen eta gizonen arteko berdintasunarekin lotutako hainbat alderdiri buruz duten iritzia jasotzeko. Bestalde, Iruña ezagutu programak urtero 2500 ikasletara iristen dena, material didaktikoa berritu eta jarduera berriak sartu ditu ikasgeletan. Gaur goizean ezagutu ditu herritarren gaietarako batzordeak hezkuntza programaren material berrituak, hau da, lehen hezkuntzako 5. mailako 2200 ikaslek baino gehiagok, iria modu didaktikoan eta aldi berean zorrotzean ezagutzea errazten duen udal baliabidea.
Fernando Sesma hezkuntzako herritarren partaidetzako eta gazteriako zinegotzi delegatuak agerraldia egin du batzordean, berak eskatuta material didaktiko eguneratuaren ezaugarriak azaltzeko. Bukatzeko Iruñeko udalak 366.724,85 euroko laguntza ekonomikoak izapidetu ditu azken asteetan, abenduan bizitzeko gutxieneko diru sarrera ez kobratzeak eragindako 735 familia iruindarren beharrei erantzuteko. 7 lan eguneko epea, abenduko bizitzeko gutxieneko diru sarrerari dagokion ordainketa egin ahal izango zaie hori kobratzen duten hiriko familia guztiei. Gizarte zerbitzuen, gizarte ekintzaren eta kirolaren zinegotzi ordezkari Maria Caballerok gaiari buruzko informazioa eman du gaur goizean egindako herritarren gaietarako batzordean. Bueno, Josune, zu biak bat elkarteko kidea zara, sortzaietarikoa ere bai. Konta eguzu pixka testuinguruan jartzeko zer da biak bat? Bueno, biak bat irabazi asmorik gabeko elkarte bat gara, Antxasun gaude, eta gure lana da animalien bitartez, pertsona desberdinen beharrak asetzea, ez? Egiten duguna da terapia, animaliekin terapia, hezkuntza eta aisialdi programak. Eta zergatik ekintza mota horiek animaliekin, nola sortzen da ideia hori eta hori zergatik? Bueno, pixkat gure animalienganako zaletasunetik abiatuta eta baita ere sozialki gu daukagun ardura, ez? Pertsonalki eta profesionalki gure inguruan dauden behar sozial horiek modu baten edo bestean ere gure ardura direlako. Eta orduan, bi gauzak elkartu genituen, ez? Behar horiek asetzeko grina edo, ez, ardura eta animalienganako zaletasuna. Eta zenbaterainoko onurak ditu ekintza mota hauek egite animaliekin eta zuek nola dokumentatu zineten ez edo nola jakin zenuten honi buruz? Azkenean hau sortzen da pixkat ere gure esperientzia pertsonaletik, ez? Guk animaliekin bizi izan gara eta bizi gara, eta gure azalean bizi izan dugu nola batzutan, guk ere behar batzuk izan ditugunean nola hor egon diren gu laguntzen, ez? Beraiek jakin gabe, orduan, ikusi genuen nik psikologoa naiz, eta ikusten nuen oso garbi nola nire lanean ere bai, lagun zezaketen bai nire lana, profesional bezala, baina baita ere nik lan egiten dudan haur eta familiekin. Orduan, hori ikusita, Madrilen prestakuntza bat egin genuen dela, 10 urte baino gehiago, egia esan, eta pixkator sortu genuen ideia izan zen, hemen Antxasun bertan, Euskal Herri mailak lan egitea, eta hemen gure inguruan dauden behar horiek asetzea. Orduan, orain dela 10 urte baino gehiago sortu zen, bai. Uste dut 2011an, denburu horretan ez, sortu zela. Hitz egin ezagun pandemia hasi baino lehenagoko urte hori buruz, nola izan zen hori hasteko prozesua, gero jendearekiko harrera eta hori nolako izan zen? Guazi ginen, hemen sakana zegoen lehen 2009an, orain dela ja urte izente, elkarte bat, eta hasi ginen bertan voluntario bezala. Ez? Gero, hori, 2011an formakuntza egin ondoren sortu ginen elkartea, eta, poliki hasi ginen, batez ere lan egiten dugu behar berez dituzten batez ere haur eta familiekin, baina baita ere gazte, adinduekin, eta poliki joan ginen sortzen. Egia da jendeak ez zekila oso ondo zein zen gure lana, ez zen orain gaur egun bezala ezagutzen, orain gehiago ikusten telebistan, gehiago entzuten da, eta oraindik asko gelitzen da alde horretatik, baina egia da, dela 10 urte baino gehiagoko jakintza gehiago dagoela, ez? Orduan, poliki joan ginen programa desberdinak martxan jartzen eta pixkat gure profesionaltasun hori ezagutzera ematen, ez? Urte guzti egiten ere, balortu du ere Nafarroko gobernuaren ere aitortza baita ere, ez? Animaliekin terapia eta nola animaliek lagundu zaketen
gure bizitza hobetzen, eta pixkat ere, bai, Nafarroan mailan eta bai estatu mailan pixkat, gure lekua egin dugu, ez, urte guzti hauetan. Ez da erraza izan, ze azkenean oso gauza berritzailea da, eta, jendeak batzutan esaten zute, ez da lan polita, baina askotan bide horretan bakarrik sentitzen zara, ez, azkenean lan asko egin behar izan dugu, ezagutzera emateko, programak martxan jartzeko, eta elkartea sortu genuen, eta elkartea mantentzea, ez, da azkenean zaiena urte hauetan. Eta orain, duela 10 urte hasi zinenetik perspektiba batekin ikusita, uste duzu arrakastatsua izan dela, edo jendea joaten denean zuekin lan egitera, haien erantzuna, baikorra da? Bai, egia esan, nahiz eta batzutan bakarrik sentitu bide horretan, bai ikusi dugu, azkenean da familiak eta lan egiten dugun pertsonak dira zentzua ematen diotena gure egunerokoari, ez? Orduan, urte guzti hauetan, lan egin dugun familia pertsonekin egia esan erantzuna oso ona izan dela. Eta hori izan da, mantendu gaituena, azkenean, momentu zaiak eman direnean, erantzun hori, ditugu familiak oraindik, orain dela urte asko hasi zela gurekin, eta jarraitzen dutela, eta gure lana ere babesten dutena, ez? Beste familien hitz egiten dutenean, orduan, baina ikuste esperientzia eta ibilbidea nahiko positiboa izan dela, bai. Eta orain, pandemiari buruz, 2 urte hauetan, nola bizi izan duzu zuek egoera? Claro, pandemiarekin, jende guztia bezala, guk, pertsonekin zuzenean egiten dugunez lan, eta gure lana oinarritzen da animaliekin daukaten interakzio eta erlazio zuzen horretan, egia esan, pixkat moldatu behar izan dugula gure esku hartzeak, ez? Eten genituen, hilabete pare batez, egia da adinduekin, lan asko egiten genuela pandemia aurretik, joaten ginen bisitak egitera, zahar egoitza edo guneko zentroetara, eta ordutik ez gara bueltatu oraindik. Azkenan 2 urte egingo du, ez ditugula zentru hauek bisitatzen, ez? Horretaukan, guretzat, baina baita ere bertako, ez, adinduentzat daukan eragina, ez? Eta, azkenean, pixka zentatu ginen gehiago gure egoitzen, ez ginen hain beste ateratzen, beste egoitza batzuetara, eta, neurriak beste guztiak bezala, eta azkenean, gure lana egia esan, pila bat jaitsi zela, ez? 2019an lan asko genuen, programa pila bat izan genituen, eta horrek, pixka lagundu zigun, 2020 horretan, mantentzen, ez? Eta, guk ere formakuntza ematen dugu profesionalei zuzenduta, ez? Gure lana bezala egin nahi duten profesionalei, kasu horretan formakuntza online bihurtu dugu, eta presentzialki zerbait egin dugu, baina oraindik mantentzen dugu online formakuntza. Orduan, gehien bat egiten dugu orain esku hartza gure egoitzan, eta beste guztia irterak murriztu ditugu. Claro. Argi dago pandemiaren gatik aurrez aurreko ez kontaktu hori murriztu egin dela, baina aldi berean esaten dute pandemia honek osasun mentalaren eragin duela. Orduan, zuek ze aldaketak nabari izan dituzu edo gorakada, beherakada? Guk batezaren abitu duena aurrengan baino gehiago gazteengan, erabeengan, nik uste beraien osasun mentalean kriston eragina izan duela, eta orain gehiago jasotzen ari gara aur txikiak baino gehiago gazteak. 13, 15, 20 urte bitarteko gazteak, antsietate, depresioa, horrelako, ez, beharrekin, hori nabaritu dugula igo dela. Aurrak jarraitzen dira etortzen, baina, pandemiak ez dira inbeste eragin zentzu horretan, baina gaztei, bai. Orduan ez dakit kopuru zehatzik esan halko duzu, baina orokorrean 2 urte hauetan zehar, edo nahi zure kontuan izan ditzazkezu horreko beste batzuk, azkeneko 5 urtetan, kopuru handitu egin da edo gutxitu? Esan nahi duzu, behar horiek dituzten pertsonak, edo orokorrean esku hartzeetan parte hartzen pertsonak? Bai, orokorrean zuen esku hartzetan, hori azkeneko 5 urteetan adibidez, igo egin da kopura edo gutxitu? Esan dizan bezala, 2019an oso urte hona izan zen, eta horre izan genuen kriston gorakada, eta elkartean zegoen oso momentu honean, baina gero, 20an jaitsi zen, orain pixkategia da, nabaritzen dela igotzen ari dela, baina
karo, aurrekin egiten dugu lan, eta adibidez, bananen genuen programa bat, aizial inklusibo programa bat aurrekin, eta COVID-aren asuntoarengatik asko murriztu da, eta tailer batzuk ezin izan ditugu egin. Orduan, ematen zuen gorakada berriro pixkat ez 2019ko neurrira, noski, baina orain berri hon ikustari direla murrizten jendeak dauka beldurra edo jendeak galdetzen digute. Eta ziurtatzen duzue, claro, baietz, ez beste leku guztietan bezala, baina nik uste dut aurrekin lan egiten dugunez orain dagoela beldur gehiago, lehen baino gehiago, orain dela urte bat baino gehiago beldur, bai, badago. Bai, Bai. Bueno, eta orain pandemia alde batera utzita, badakigu ere bai, Uholdengatik, Uholdeak zuri eragin dizuela, arazoak izan dituzuela, konta eguzu pixka bat, Josune. Bueno, hori, pandemia ondoren pixkat ikusten duzunean, ez, gora egiten ari zarela, abenduaren 10ean egindako euriten ondoren, guk gure lokala poligono batean dago, eta, genekien enbeste eurirekin, ibaia aterako zela, eta agian, eraina izango zuela gure lokalean, gauzak eta igo genituen gora, baina ez duen espero hainbesteko ure izatea, guk izan genuen metro terdi baino gehiago gure lokalean. Horrek suposatzen duen guztiarekin, ez? Azkenean egon ginen, 24 ordu baino gehiago, ezin izan ginen bertara sartu, zegoen ur guztiagatik, behin ja ibaia hasi zenean jaisten sartu ala izan ginen, eta ikusi zelako desastrea zegoen bertan. Beste batzuetan ere pasa izan zen, orain dela urte batzuk, baina ez hainbeste. Orduan, orain bertan aurkitu genuna izan zen, kriston desastrea, dela hankaz gora, eta, bertan txakurrak gurekin bizi gira, bertan bi katu txoriak eta dordoka genuen, tamalez katu bat hil zen, eta txori guztiak bat kenduta, materiala galdu genuen, baina gehiago ez galera horiek. Oraindik emozionatzen naiz. Bai, lasai. Orduan, hilabete honetan azkenan ikusi genuen, hondakina oso handia izan zela, eta, berehala hasi ginen pixkate laguntza eskatzen ikusten, bakarrik hortatik ezin izango ginela atera. Orduan, behin lagunak eta herriko jendea, eta egia esan izan dugun erantzuna oso ona izan dela, eta, lortu genuen ja guzti ateratzea, esaten genuen, ez, dena galdu dugu, dena ez dugu galdu, baina bai gauza asko, orduan, erabaki genuen, gure lokalean, dituzen oso gaizki, oso ondatuta, eta erabaki genuen, hortik joatea, zegoen modurik horri buelta ematea, orduan, behin ja dena atera dugunean, berrerabili daitekena garbitu eta berrerabili, eta, gure lokala zortzitz ez izan dena, utzi behar izan dugu. Bai, zaila izan behar du, bai, esan. Eta, pixka bat aipatu zu, jendearen laguntza badukazula, eta horren aria pixka batez, orain momentu honetan, zuk aipatu bezala jendearekin ere bai, baina nola egiten ari diozue aurre egoera honi, eta ze konponbide bilatzen ari dituzu edo... Guk behin hori bukatu genuenean, hori pasazenean, Altsasuko udalarekin kontaktatu genuen, behar genuelako lokal bat, espazio bat, justo gabonak baino lehen, ja oso denbora gutxi gelitzen zen ez, oporrak hartzeko eta gure txikiekin saio gutxi gelitzen ziren, baina ere ikusten genuen garrantzitsua familia biekin bukatzea, horrekin itxira egitea, eta gero ja, komentu genuen orduan, udaletxeak utzi digu 6 hilabetez, Altsasuko gaztegunean dagoen eraikinean, beko solairuan utzi digu espazio bat, bertan bukatu izan genituen aurrekin saioak, eta utzi dugu ere, tartetxo bat, bulego antzekoa, orduan berreskuratu duguna dago, eta orain daukagu espazio hori, ez? Azkenean, Altsasuko udalaren erantzuna oso azkarra izan zen, eta ostiralean pasa bazen hori, astelenean guia angeunden, eta gure aurrek ez duten aldaketa handirik izan, ez? Gero ja gabonetan, antzegoen guztia atera, garbitu, eta, seguruekin eta bueltaka eta borrokan aber ze lortzen dugun. Egia esan, ez daukala oso
pinta ona, ze, kalte handiak egon dira, eta, ziur asko, ez dute galdu dugun guztia ordainduko, ziurrenik. Guk kalkulua egin genuen eta 30.000-40.000 euroko kaltea izan dugu materialan, eta horrek ziur aski ez dugu jasoko. Orduan, orain 10 urteko bide hori berriro hasi behar dugu. Eta, ari gara pixkat, hemen gure inguruan eta hemengo entitateekin gure espazio berria bilatzen, ez? Orduan, oraindik ez dugu argi zer egingo dugun, aurrera jarraituko dugun edo ez, baina, orain gaude pixkat prozesatzen informazioa eta ikusten zen izango den gure etorkizuna. Egia esan, guretzat agian errazena dena, hemen hartu, itxi eta 10 urteko ibilbide hau hemen bukatu. Baina, egia esan, jendearen erantzuna oso handia izan da, eta herrian bertan, joaten zerenean ez, zure bizitza normala egiten, jendea gerturatzen zaizu esanez, jarraitzeko, ezin dugula hemen utzi. Eta hori da pixkat, orain motibatzen ari gaituena pixkat, ikusten ez, arago, hemen orain daukagun arazo eta asuntonekin pixkat aurrerago, ez, ere ingo dugun ikusteko, eta jendean erantzuna gatik ari gara pixkat, eusten ari gaitu bidean, ez, orain bertan. Orduan, pixkat oraindik prozesatzen eta ikusten zer egingo dugun, bai. Josune, argi dago oso egoera zaila bizitzen ari zaretela, baina zuk esan bezala, itxaropenekin ere bai ez, eta jendearen laguntzarekin. Orduan orain, elkarrizketa bukatzeko, nahi baduzu zeo zer gehitu, zure esku? Azkenean jende asko galdetzen digu nola lagundu aldigun, ez? Behin, zabaldu dugu orain goz behintzat laguntza ekonomikoa ari gara eskatzen, ez? Azkenean horrek suposatzen digun kostu ekonomikoari aurre egiteko, eta, crowdfunding bat zabaldu dugu, hori zabalik dago, guzti hori joango da animalien mantentzerako, gure elkartea momentu hauetan aurre egiteko, zuzenean gure ganadoa, eta baita ere, gure kontu korrontean zuzenean egin zakete ere ekarpena alba dute, eta ekonomikoki ezin badute, ez da berrezkoa oso ekarpena handia egitea, ze oraintxe bertan guztiak kontatzen du, eta tantak dira, eta tanta guztiak dira garrantzitsuak, eta guretzat oso baliagarriak. Eta gero baita ere guk sare sozialetan gure lanaren difusioa egiten dugu, eta horretan ere bertan jarraitzea, eta gure lana elkar banatzea sare sozialetan ere oso lagungarria zaigu, bai laguntza eskatzen dugunean, edo bai gure proiektuetan jendeari jendea gehiagori heltzeko, orduan, bai ekonomikoki, bai difusio aldetik, laguntza eman dezakete, nahi badute. Perfecto, oso ongi. Orduan, Josune, horrela segokatuko dugu elkarrizketa. Momentu zaila hauetan asko eskertzen dizut gurekin hitz egiteaz. Eta, zakit, hemendik aurrera, gutxinaka, baina, etorkizun oparotxoa opa izuet, eta hori eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta hau izan da guztiak gaurkoz, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte. Azalpen argi izan behar du? Denbora inbertitu behar da, ondo ulertzeko. Konfiantza eman behar diogu pertsonari? Oso garrantzitsua da. Galdera egokiak egitea. Eta lasai atera behar da bulegotikan. Zuk nahi bezala azaltzen dizun norbaitek soilik lagun diezazuke inbertitzen. Laboral Kutxa, banka kooperatiboa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.